Oh. All right, ready? Are we ready? Yeah. Okay. Good afternoon and welcome to this special session at the... Arratsalde on eta ongi etorri guztioi. Nazioarteko Donostiako zinemaldiko saio berezi honetara. Pozik gaude, aukera izango dugulako artearen eta marketingaren arteko intersekzioa aztertzeko. Global Marketing Academy irabasteko asmorik gabeko antolakuntza da, eta ospatu eta aldundu nahi du marketing sektorea telebistan, streamingean, musikan, gamingean, kiroletan eta zineman ere bai. Gure eskeronik handiena helarazi nahi diogu Jose Luis Rebordinosi eta beste kide batzuei gonbidatu izanagatik aurten zinemaldira. Poster bat egitea arte bat da eta sormena uztartzen da horietan marketingarekin eta horren helburua da bermatzea pelikula berehala eta modu oroigarrian komunikatzea. Poster bat, irudi bat, baino askoz gehiago da. Tresna oso boteretsua da eta horrek interesa sorrarazi nahi du. Horrez gain, bere helburua da filmaren esentzia partekatzea eta publikoa erakartzea. Hore bat da James Berdesoto gurekin egotea. Indika entertainmenten sortzailea da eta berak milaka poster ikoniko baino gehiago sortu ditu, adibidez Pulp Fictionen, Ocean's Elevenen, eta zerrenda oso luzea da, amaigabea da, eta gurekin partekatuko ditu bere ideak. Bere ideia jakiteko poster horiek nola egiten diren jakiteko eta bere erabakiak partekatuko ditu gurekin eta bere ikuspegiak helaraziko dizkigu. Interesgarriak direnak errealizatzaileentzat. Talde berberarekin lan egiten denean, marketing materiala sortzeko eragina izan dezan. Beraz, luzatu gabe orain ongi etorria emango diogu James Berdesotori. Egun on, arratsalde on hobeto esan da. Eskerrik asko, Sergio, gonbidatzeagatik, eskerrik asko. Gonbidatu nauzue, elkarrizketa honetara. Oso unkituta nago, eskerrik asko gonbidatu izanagatik berriro ere. Plazera da niretzat hemen egotea. Zurekin egotea plazera da, eta plazera izan da partekatzea aurkezpena hau, lehenik eta behin. Gustatuko litzaidake ideia batzuk irakurtzea. Eta eskerrak eman nahi dizkiot nire New Yorkeko taldeari, eta batez ere nire bazkide enpresarialari. Berari gustatuko litzaioke hemen egotea eta hor egongo litzateke jesarleku horretan. Izan ere, elkarrekin indika sortu genuen duela 30 urte. Ospatu berri dugu gure urteurrena enpresa bezala, konpainia bezala. Eta guk egin izan ditugu poster asko. Konpainiak 30 urte egin ditu, esan bezala. Eta gai izan gara urte hauetan, esperientzia desberdinak egiteko marketingaren esparruan. Hori guztian negozioan jarraitzeko eta produktiboak izaten jarraitzeko eta zerbitzu ona ematen jarraitzeko bezeroei. Izan ere, gure bezeroak pozik ez badaude, oso zaila izango da negozioa mantentzea artista gisa. Nire bazkidea eta biok artistak gara eta enpresa hau daukagu, konpainia hau daukagu, baina egitan artista bezala bizi gara. Enpresa buru baino gehiago bizi gara artista bezala eta exekutiboak izan beharrean gu artistak gara funtzean. Egia da paper hori ere badugula, baina gure bihotzean besterik gabe artistak gara. Eta jarraitzen dugu egunero ikasten. Eta eguneroko bizitza erabiltzen dugu inspirazio iturri bezala. Guretzat, gure proiektu guztiak dira esperimentuak. Erronka bat da. Bizitzaren sorpresa mantentzea, baina jarraitzen dugu hori egiten. Kartel asko egin izan ditugu gure ibilbidean eta film askoren kartelak egin izan ditugu. Horregatik zaila da. Sorpresa bultzatzea eta askotan ez da aspertzen garela, baina zaila da emozioa mantentzea proiektu berrien aurrean. Film bakoitzak, bezalase, kartel bakoitzak, historio bat kontatzen du denbora zehatz batean. Film bakoitzak gai desberdina jorratzen du. Eta esperimentu berri bat egitearen antzekoa da. Eta gustatuko litzaidake Natalia Lopezi eskerrak ematean, New Yorkekoa da bera ere bai. Natalia gure Photoshop zuzendari sortzailea da. Eta zuzendaritza taldean edo diseinu taldean lan egiten du eta bekario bezala hasi zen lan egiten, baina 15 urte daramatza hasi zenetik. Asko gustatzen zaigu
familia txiki bat bezala lan egitea. Familia unitate txiki bat gara gu. Eta has gaitezen orduan. Aurkezpenera pasatu aurretik, kontatuko dizuet, lan egin dudala, milaka kanpaina baino gehiagotan, Universal, Sony, Lions, Warner Brothers estudioentzat, horientzat guztientzat lan egin izan dugu. Ocean's 11en frankizia egin izan dute azkenengo hauek, eta bereziki gustatuko litzaidake Refani aipatzea. Publizitate zuzendaria da bera, eta berak Ocean's 11 sortu zuen. Hala, film askotan lan egin du, adibidez El Último Samurai filmean, bat aipatzearren. Eta, Masirekin lan egiteaz gain, berak beti lan egiten du marketingaren ikuspegitik eta sormenaren ikuspegitik. Berak beti egiten du lan mailarik gorenean, eta beti da plazera berarekin lan egitea. Izan ere bere ekarpena oso handia da, eta bultzatzen gaitu beren mailara hel gaitezen. Eta beti egiten dutiraka gu gandik denok has gaitezen eta bilaka gaitezen gure proiektuetan. Horrez gain, lan egin izan dut Netflixekin eta Amazonekin besteak beste. Horiek dira agente berriak, agente garrantzitsu berriak dira horiek sektore honen barruan. Eta beno, esan dezakegu estudio berrien antzekoak direla, eta egokitu behar izan gara mundu berri horretara. Zaila izan da, baina aldi berean oso zirraragarria. Eta niri buruzko aurrekarriak eman nahi ditut. Kiton, jaio nintzen, Ekuadorren. And what's really Uztailaren lauean, bai, oso barregarria da. Uztailaren lauan jaio nintzen. Jaio nintzen lekuan, pareko kalearen izena zen Las Amerikas. Eta ni jaio nintzen hor, uztailaren lauan esan bezala. Estatu Batuekin eta Amerikekin, uztailaren lauan jaio nintzen. Beraz, nire patua zen emigratzea, Estatu Batuetara joatea eta Ameriketako ametsaren parte izatea, naiz eta nire jaiotza lekua hori izan kale horien artean. Eta horrek eraman nau bizitza berezia eukitzera. Zinema bizitza bat izan dut, ametsak izan ditut, eta nik nahi nuen bizitza izan dut, eta bizitzaz gozatzen dut. Horrek guztiak aukera eman dit lan egiteko arteen sektorean. Beraz, Estatu Batuetara joan nintzen 4 urterekin, Bronxen jaio nintzen, Manhattaneko institutuan ikasi nuen, eta horrez gain, diseinu eskolara joan nintzen denbora partzialean, eta eskolan nengoen bitartean, 70ko eta 80ko hamarkadaz ari naiz, diseinua, artea, moda, nazioarteko kultura eta zinema uztartzen ziren, fusionatzen ziren burbuila batean. Eta horrek eragina izan zuen nire hezkuntzaren parte izan zen. Hiria izan zen nire hezkuntzaren parte eskola horretan ikasi nuelako. Bidaia akademiko hori egin nuen inguru horretan eta garai horretan zehazki. Eta hori guztien niretzat oso aberasgarria izan zen, eta horrek baldintzatu zuen nire karrera. Obra batzuk ikusiko ditugu, eta horietan sartzen dira adibidez Pulp Fiction. Pulp Fiction filmak urteko kanpainarik onenaren saria jaso zuen, eta Clio saria jaso zuen, eta Ocean's 11i dagokionez, kartelik onena izendatu zuten teaserren banuan, eta beste film batek nazioarteko aitorpena lortu zuen, urteko kartela izendatu zutelako. Clio sarien baliokidea irabazi dugu, KRDA institutuaren edo erakundearen izena, eta horrela ditzen ziren Clio sariak izendatu baino lehen. Eta nire bazkideak eta biok. Akademiako kide egin ginen, eta arteen zientziaren eta zinemaren akademiara batu ginen duela 2 urte, eta orduan, gonbidatu gintuzten parte izatera publizitate eta marketing sailaren barruan. Kide bihurtzera gonbidatu gintuzten orduan. Beraz, bidaia hori guretzat oso garrantzitsua izan zen, eta beste maila batera heldu da orain, denok ikus ditzakegulako film guztiak, horrez gain, bozka ditzakegu film berri horiek guztiak, eta elkarrekintza sor dezakegu produktoreekin, errealizatzaileekin, eta beste kide batzuekin. Eta horrela aukera daukagu zabaltzeko, nolabait. Eta edatzeko gure ikuspegia funtzean entretenimenduaren industriari buruz. Az gaitezen,
Gustatuko litzaidake hastea irudi honekin. Irudia basua da, baina aldi berean, istorio bat kontatzen du irudiak. Film bateko irudi bat da, eta nik erabaki nuen mini esperimentu bat egitea irudi honekin. Irudia ikusten baduzue, ikusiko duzue protagonista hemen. Gela baten erdian dago. Utzik dago apartamentua edo aretoa, urrezko dekoratuak daude eta erretzen ari da zigarro bat. Eta noski, nor da? Audrey Hepburn. Eta txaradatik dator hau. Txarada 56koa da. Agertu behar zen, baina ez da agertu. 1956koa da esan bezala, eta irudi hau 150.000koa da. Fotograma bat da. Eta, beraz, une hau, fotograma hau, esperimentu bat izan zen. Gero ikusteko edo aztertzeko zein den gure unerik gogokoena, milaka fotograma horien artean aukeratzeko zein zen gogokoena. Eta nik hau aukeratu nuen esperimentu bezala, baina horrez gain, erabaki genuen pintura bihurtzea. Margolan bat bihurtzea. Gainera, hori aurkeztu zen erakusketa batean, sinema arteari buruzko erakusketa batean hain zuzen ere. Joan gaitezen aurrera. Hemen, adibide bat daukagu, bi une desberdin agertzen dira irudietan. Fotografia bat da, El paziente ingles filmaren argazkiak dira, hemen daukagu argazki bat, eta hau da basamortuko beste esena bat, baina film berekoa. Hala, toma hauek estandar dira, eta katalogo batean ikus genitzakenak dira, edo fotograma batean ikus genitzakenak dira. Adibidez, publizitate iten batean ikus genitzake, eta partzialki nire lana da momentu horren berri ematea. Momentu horretan esaten dugu, bai, hor daukat, hori da kartela. Eta gero, filmaren proiekzioaren ostean, baliteke 5 une izatea nabarmenenak, eta izan daiteke horietan edo horiekin konektatzea egon daitezke lotuta gaiarekin, filmaren gaiarekin, agian gustatzen zait erakusten dena, edo arropa, edo pertsonaia bera. Eta hurrengo orrialdean daukagu hemen kartela, postera. Bi gai horiek aukeratu genituen azkenean kartela hau sortzeko. Hau da, kartela, El paziente ingles munduari ezagutzera emateko, eta interesgarriena hauze da. Segundo bat atzera egiten badugu, lehenengo aldiz, hasi nintzenean lan egiten kanpaina honetan, hasieran, bai, gure proiektuaren hasieran, Sold Artekin geunden, eta produktore hori oso ezaguna da, bere estiloa, berezia delako, bere proportzioak oso handiak direlako. Proportziorik handien erabiltzen du berak pantailan. Eta marketingaren ikuspegitik beti esaten da ez dela basamortura itzuli behar. Jendeari ez zaizkiolako gustatzen horrelako basamortuko filmak, ez dute zer ikusi nahi Egiptori buruz edo basamortuarekin lotutako klitzei buruz, eta esan ziguten saiestu basamortua. Basamortuek ez dute sarrerarik saltzen aretoetarako, hori esaten zuten behintzat, eta filmetan basamortuak erakusten badira, horrek esan nahi du filmek porrot egingo dutela, beraz, kontuan hartu nuen nik informazio hori, eta erabaki nuen une romantiko honen esentzia hartzea, pertsonaiaren begirada oso esanguratsua da, hori ikusten dugu argazkian, eta posterrera itzultzen bagara, ikus dezakegu, basamortua hor dagoela, baina ez dugu hainbeste ikusten egon gintezke edozein lekutan, eta bai, sentitzen dugu momentuko erromantze hori nolabait. Eta, kartel honen alderdiak 80ko perfumen antzeko ematen du, bizimodu bat izango balira bezala, eta safariekin kultura izango balira bezala, baina horrek ez du zer ikusirik basamortuko gizon batekin. Bertan sufritzen da, beroa dago, eta horrek besterik gabe eramaten gaitu erromantzera, bere pentsamenduetara, erromantze piko batera eramaten gaitu nolabait horrek. Eta nik uste dut, 2 Oscar irabazi zituela eta rekord bat izan zen pelikularik onenaren
Oskarra irabazi zuelako ere bai. Hau da beste momentu bat. Kasu honetan, musu bat daukagu pantailan, marketing bilera bat eduki genuen marketing taldearekin, eta saiatu ginen jakiten zer egin genezakeen kartelerako. Erromantzia saldu nahi genuela bagenekien beraz, trailerra ikusten genuen, film batekin lan egiten duzunean, normalean trailerra ikusten duzu. Eta orduan ikusten duzu trailerra nola sortzen den, zu hor zaude, guk ez dugu lan egiten trailerrekin, guk imprimatutako materialekin egiten dugu lan. Ez trailerrekin, baina ikusten ari ginen trailerra, eta atzeratuta geunden, atera zen jada, kartela argitaratuta zegoen, eta zen nuen, mesedez, izoztu une hau. Hori esan nuen, pantailara begiratuz, esan nuen, izoztu une hori, eta une horretan, sentitu nuen eta ikusi nuen, musu hori epikoa zela, bere unibertsoan, David Lynchen unibertsoan, eta hurrengo irudian, ikusiko dugu kartela egokitu zela. Hau izan zen azkenengo kartela. Grano bat ikusten dugu, hor dago area, nolabait eta distantziarekin ikus dezakegu basamortua atzean, naiz eta grano bat ematen duen. Basamortua dela pentsa dezakegu, beraz basamortua hor dago, baina ez da ikusten, ez da somatzen lehenengo begiratu batekin, bigarren plano batean dagoelako, baina grano bat da besterik gabe argazkian, eta berriro ere horrek eramaten gaitu eskala epiko batera. Eta gainera, in love irakur dezakegu, ez dago mugarik maitasunean, eta hemen gauza bere ikusten dugu. Still from a film, a unit photograph. Fotograma hau oso hunkigarria da. Film honen fotograma hau oso hunkigarria da. Proiekzioan, filma ikustean, oso hunkigarria iruditu zitzaidan irudi hau. Oso emozionala zela pentsatu nuen. Berehala, erakargarria iruditu zitzaidan irudi hau. Eta hasi nintzen jolasten. Konposizioarekin jolasten hasi nintzen asko gustatzen zaidalako, eta egitan ez dakigu zer gertatzen ari den, baina interesatzen zitzaidan aurpegi hau, aurpegi honek gogorarazten zidan Poloniako publizitatea, baita kartelak ere. Bai, zineman, Poloniako jendea oso emozionala da, eta askotan txokanteak dira, eta hurrengora pasatu gara, eta hauze izan zen asbestasen kartela. Film hau, Espainian sortu zen duela 2 urte, eta produkzio hau izan zen Espainiaren eta Frantziaren arteko produkzio bat, eta irudi honetan asko gustatzen zait ahoa. Berriro ere konfiguratu nuen ahoa eta horretan zentratu nintzen. Hala, gainerako pertsonak ez ziren hain garrantzitsuak, baina tortura bat ikusten zen, norbaitera hiltzen ari zirela, iragartzen zuen irudiak, eta zikintasun handia ikus dezakegu, koloreak oso biziak dira, nabarmentzeko modukoak dira, eta horrek thriller momentu batera eramaten gaitu, misterio momentu batera, eta helburua da publikoak planteatzea zer gertatzen ari den, eta helburua da jendea erakartzea gehiago ezagutzeko nahia eduki dezaten. Irudi honetan, pertsonaia bat daukagu, ez dakit nola esaten den, baina, bai, erreenkarnazio bat da. Marilyn Monroeren erreenkarnazioa irudikatzen da. Protagonistak horretan pentsatzen du, eta horregatik du itxura hori. Espainetakoa darama, hilea horia da, gutxi gora bera, eta momentu hau sexia da, nolabait eta gainera baino antzean dago. Hurrengo irudia, zer ikusten dugu hurrengo irudian? Kartela hauze da. Gehitu dugu adibidez pistola, misterio sentsazioa sortzeko, eta hau, konpainia batek produzitu zuen, Canen produzitu zuen, eta oso erakargarria eta deigarria zen. Kartela askotan ikusten zen hiri osoan, eta Argentinan ere erabili zen kartel nagusi bezala beste kartel batekin. Kartel horrek beste pertsonaia batzuk zituen, baina batzuetan zorionekoak gara. Batzuetan zorionekoa zara eta horrelako irudiekin topo egiten duzu, eta askotan horiek erakargarriak dira merkatu zabalagoetan ere bai. Eta badago mundu osoan funtzionatzen duen zerbait. Izan ere,
nazioarteko kartelei dagokienez, askotan ez dute oso ondo bidaiatzen hori, jakin beharra dago, eta batzuetan publizitatearekin eda dezakegu, zabal dezakegu merkatua, eta horrela emozioa eta itxaropena zor ditzakegu film bati dagokionez. Eta 80ko eta 80ko hamarkadako film independentei dagokienez, ni orduan hasi nintzen publizitatean lan egiten. Hala, pasen zen nengoen bitartean, bigarren mailan nengoela uste dut, okeres banago, parte hartu nuen kartelen lehiaketa batean. Beldur film baterako irabazi nuen, eta $800 ordaindu zizkidaten kartela diseinatzeko. Filma ez zen oso ona, baina marketinga da hemen ikusten dugun guztia. Eta irudi hau nik sortu nuen, eta eskuz margotu nuen, existitzen zen argazki batean oinarrituta. Eta ez genuen Photoshopik erabili, Photoshoparen aurreko garaia zelako 20 urte nituen nik orduan, eta noski, 20 urteko tipo batentzat, aukera hori edukitzea kartel bat egiteko zoragarria izan zen. Aukera eduki nuen, hori honekin lan egiteko, enpresa hori oso ikonikoa zen, eta niretzat aukera hori edukitzea oso interesgarria izan zen. Eta zuri beltzez lan egitea ez da ohikoa, 80ko hamarkadan dena zelako koloretakoa, eta inork ez zuen ezer jakin nahi zuri beltzari buruz, baina nik horrela egitea erabaki nuen. Eta, kasu horretan, besterik gabe, sugarra gehitu nuen korriz, eta aurpegi hori oso ondo gogoratzen dut. Nahiko beldurgarria da, edo behintzat ikarratzen du. Eta nahiko asker egin nuen kartela. Baina lehen esan dudan bezala, egin nuen pulverizatzaile bat erabiliz, eta margoa jarriz argazki baten gainean. Horrela, margoarekin geruza desberdinak sortzen dira, baina dena egiten da eskuz. Serigrafia baten antzekoa da. Gogoratzen dut. Kartelaren azken bertsioa eraman nuela, imprentara. Gau osoa eman nuen lan egiten kartelaren gainean, eta nekatuta nengoenez, lorik egin ez nuelako originala utzi nuen, margoa utzi nuen, edo margolana, metroan utzi nuen. Horregatik, etxera joan behar izan nintzen korrika, eta berriro hasi, eta berriro egin behar izan nuen zerotik eta lorik egin gabe. Baina noski bidaia horiek egin behar dituzu eta esperientzia horiek eduki behar dituzu. Hori oso garrantzitsua da. Horrelako momentuak bizi behar dituzu. Zeinetan adrenalina osoa duzun zure gorputzean. Anekdota barregarria da, besterik gabe. Hemen daude beste film batzuk. Nahiko zaharrak direla esan beharra dago. Eta Miramaxen filmak dira. Orain ez gustatzen horiei buruz hitz egitea, baina beno. Gustatzen zait egiten zutena. Hasieraz ari gara. Banatzaile honen hasieraz ari gara. Orduan banatzaile horrek beste leku batzuetako filmak hartzen zituen eta estatu batuetan egiten zuen horien marketinga. Kalitatean nazioarteko produktu batena da, baina gero zentratzen gara aktore nagusian salmenta puntu bezala eta filma saltzeko modu bezala. Beti eduki behar zuten emakume sexy bat kartelean filma saltzeko. Batez ere, Europako filma bada. Beraz, emakume hori sexy izan behar da, ikusi behar zaizkio zorbaldak, eta nik pentsatzen nuen, azten nintzenean hori garrantzitua zela, eta nire estilosoa horrekin lotuta zegoen. Horretan oinarritzen zen. Nik nahi nuen gauza guztiak sexy eta erakargarriak izatea. Eta beti izan behar genuen emakume sexy bat, naiz eta agertzen ezen emakume hori. Erridikulua da. Egungo ikuspegitik erabat erridikuloa da. Eta hemen zer daukagu? Hemen daukagu emakume eder bat, eta hau da eszena bat filmean agertzen dena. Nik berriro sortu nuen eta erabili genuen beste pertsona baten gorputza, ez da aktorearena. Film hau erresuma batukoa zen eta 10 zuzendari desberdin zituen filmak. Eta nik bilatu behar izan nuen modua
10 istorio desberdin gehitzeko eta gero guztia uztartzeko ikono bakar batekin eta unkigarria, sexy eta erakargarria izatea lortu behar nuen. Filmak ez zuen elkarrizketarik, opera bat zelako. Eta gero, film laburrak genituen, munduko zuzendaririk onenek zuzendutakoak, orduko zuzendaririk onenek zuzendutakoak, alegia. Eta hau estreinatu zen Ameriketako aretoetan, eta nik gogoratzen dut zinemara joan nintzela. Zinemara joan nintzen eta publikoa apur bat harrituta geratu zen. Opera bat zelako, elkarrizketarik ez egoelako eta emakume sexirik ez egoelako. Espero zuten film unkigarria izatea Marvelen antzekoa, eta gero zinemara sartzen ziren, eta opera bada. Ez dago elkarrizketarik. 10 film labur, zuzendari hauenak, eta ez ziren bat ere ezagunak. Estatu Batuetan zuzendari horiek, baina zinemara joan ziren posterrak erakarrita, kartelak erakarrita, pentsatuta filma desberdina izango zela, alternatiboa izango zela, eta batzuek alde egin zuten. Ui, opera batekin ezin dut, eta korrik alde egin zuten. Opera ez delako bat ere erakargarria publiko normalarentzat. Eta hemen beste adibide bat dugu. Eta adibide hauek gehitu ditut erakusteko arte eskolako hezkuntzak aukera eman zidalako pintura bezala sortzeko kartelak. Plano desberdinak ditugu, frontala, fondoa, eta hemen unibertso oso bat sortzen ari naiz. Disney film bat ematen du. Eta hau formula bat da, erabil daitekeena kartelak sortzeko. Eta hori formula bat izango litzateke Marvel unibertsoko film batentzat. Baina interesgarria da ikustea nola saltzen ziren film hauek. Ez ziren oso ezagunak, eta hala ere saltzen ziren Estatu Batuetan. Produktu hori interesgarri bihurtzen zen. Eta gero hemen berriro ere beste emakume sexy asko ikusten ditugu kartela hauetan. Emil Norrithen dokumental bat zen hau. Eta hau izan zen bere lehenbiziko kartela. Eta bai, oso ondo egon zen. Berak, film horrekin, lortu zuen kartzelean, espetxean zegoen gizon bat askatzea. Gero, dokumentalarekin erakutsi zuen, errurik ez zuela, espetxean zegoena, baina jefeek esaten zidaten, sexia izan behar da, ez dut ikusi nahi dokumental aspergarri baten kartela, orduan oso aspergarriak zirelako, eta inork ez zuen espero, dokumental bat ikustea kartel horrekin, inor ezen joaten aretora, dokumental bat ikustera, eta gero genero berria sortu zuten. Film dokumental deitzen zena. Dokumentala baino filmak ziren. Eta nik uste dut hori islatuta ikusten dela kartel honetan. Gero, Like Water for Chocolate, Scandal, Mexikoko film bat daukagu. Eta hemen irudi bat ikusten dugu. Inspiratuta dagoena, Man Rayren irudi ospetsu batean, The Crying Game daukagu. Eta hemen, akuarela bat dugu. Akuarela bat erabili dugu kartel honetarako. Enchanted April deitzen da. Eta film hau, epoka film bat zen. Eta publikoari esaten diogu. Film hau ikusiko baduzu frantziara bidaiatzearen antzekoa izango da. Eta mundutik bidaiatzea bezalakoa izango da. Eta horrela publikoari eskaintzen diozu ihesbide bat. Ihesbide bat eskaintzen diozu publikoari beste mundu batean barneratzeko. Eta sinematografikoa den unibertso batean sartzeko Espainiako film bat dago, eta beste leku batzuetako filmak. Eta hemen oso anekdota barregarri bat konta dezaket. Neskau ez da agertzen filmean. Baina beno. Berriro ere interpretatu zen. Ni artista grafikoa naiz, eta nik egiten dudana da berriro ere interpretatu sentsazio bat, emozio bat. Eta hori guztia aurkezten dut pakete batean, kartel formatuan, eta kartel hauek guztiak gustu honekoak dira, ez dute inor iraintzen, oso erakargarriak dira guztiak. Eta banatzaile askok esan zidaten, beno, gehiago gustatzen zaigu kartela, filma baino.
Hori filma ikusi ostean. Eta hemen el piano daukagu. Film horrekin zorionekoa izan nintzen, hor lan egin izan nuelako. Eta orduan, hasi nintzen lan egiten aurrekontu handiagoekin, hasi nintzen argazkilariak kontratatzen, eta hasi nintzen talentu handia zuten pertsonekin lan egiten. Nik zirriborroak egiten dituen, eta gero apurka kartela garatzen genuen. Beraz, zerk eragiten du kartel bat ikonikoa izatea? Hau da, kartel ikoniko bat. Eta historia bat dago bere atzean. Guri hori geratzen zaigu memorian. Eta joango gara saltzen. Zergatik kartel batzuk dira ikonikoak eta beste batzuk ez? Zeintzuk dira faktoreak hori lortzeko kartel bat ikonikoa izan dadin? Hau da, lehenbiziko irudia, saldu nahi dudana. Pulp Fiction bukatu zenean, hau da, grabatzen bukatu zutenean Pulp Fiction, urtebete beranduago, estrainatu eta urtebetera zehazki, grabazioaren osteko publizitatea izendatzen genuena egiten genuen. Beraz, zuzendariak esaten zuen, bale, grabatzen amaitu dugu, eta marketing kanpaina bat egiten zen, tonua esartzeko eta jakiteko zein tonu izango zuen filmak. Nik whisky botila hori sortu nuen, Tarantino den gauza bat zen, Bender produktora zen, eta orduan, marka bat sortu genuen, fiktizioa zen, whisky marka fikziozkoa zen, eta gure helburua zen, filma iragartzea eta munduari esan nahi genion grabazioa bukatuta zegoela. Eta esaten du, zure Tarantino gustatzen bazaizu nahaztu gabe, 3 puntu. Eta hori izan zen, argitaratu zen lehenbiziko irudia. Gidoia irakurri ostean, eta unkitu ostean, proiektu berri honekin, zuzendari berri horrekin, beste pelikula batzuk egin zituena, oso ospetsua zen, orduko ospetsuena zen, eta mundu guztiak zituen gogoitzelak bere hurrengo filma ikusteko. By Raymond Chandler that were created from. Hemen eleberriak zeuden, Raymond Chandlerek idatzitakoak, eta joan den mendeko lehenbiziko partean, berak asko idatzi zuen, eta bere eleberriak asko idazten ziren, eta paperean argitaratzen ziren. Ore baten antzeko paperean argitaratzen ziren, zelulosa baten antzeko materiala erabiltzen zen argitaratzeko, eta paper mota berezia zen, oso espezifikoa zen paper mota hori, orearen antzekoa zena, eta poltsikoko liburuak ziren. Jendeak liburu horiek zeramatzan poltsikoetan, metroetan, autobusetan, eta nahiko egoera kaskarrean egoten ziren amaieran. Eta beti zegoen protagonista sexy hori, emakumezkoen ikono hain ezagun horrekin. Eta beraz, liburu horiek inspirazio iturri ziren fotoshoot horretarako. Hemen posterra ikusten dugu, hemen pistola bat dago, beste pertsonaiak atzean daude, eta horrek oso eragin handia izan zuen estatu batuetako pop artean. Oso diseinu mota berezia sortu zuelako, eta hori orduko kulturaren parte zelako. Eta hori eraman zuen eremu komertzialera nolabait. To do sketches, photoshoot sketches. So we knew we were going to shoot. Eta hemen, eskatu ziguten zirriborro batzuk egiteko. Jakin bagenekien, epe bat egongo zela, izan ere, filma onartua izan zen Cannes estreinatzeko urte horretan. Beraz, kartela behar genuen azkar. Berehala behar genuen kartela eta bukatu behar genuen data zehatz baterako. Beraz, argazki saioa antolatu zen, eta hemen ikus ditzakegu nik egindako zirriborroak. Nik orduan lan egiten nuen bestekide batekin, eta berak lagundu zidan look horiek eta diseinu horiek lortzen. Eta nik ez dut egin inoiz argazkilaritza saio askorik. Nik normalean eskuz egiten ditu zirriborroak, eta gero bihurtzen dira eta erabiltzen dira
inspirazio iturri bezala, argazki saioetarako, besterik gabe. Baina nik eskuz egiten dut askotan, labanarekin mozten dira eta oso artesanala da, dana egiten da eskuz. Eta horrela apurka-apurka eraikitzen zen ideia, kartelerako ideia. Eta hemen, erabili ez ziren tomak edo argazki saioko erabili gabeko tomak ikus ditzakegu. Orduan, lanaldi erdia ematen genuen argazki pilo eginez. Arropa arduratzen zirenak egoten ziren, argiztapen arduradunak egoten ziren, argazkilaria. Eta argazkilariak dena egiten zuen Feruza Hadid deitzen zen, argazkilari hau Estatu Batuetan bizi zen, bere garaian. Eta berak zirriborroa hartzen zuen nik egindakoa, eta realitate bihurtzen zuen. Argiztapenarekin, keinuarekin, aktorearen keinuarekin eta espresioarekin, apurka-apurka hobetzen zen irudia pistolarekin, zigarroekin, liburuarekin, poltsikoko liburu horrekin, oearekin, eta zirriborrora itzultzen bagara, nik uste dut barregarria dela, baina aldi berean tristea. Nire esan zidaten. Berak egon behar du apur bat biluzik. Marketing hori oso maskulinoa zen, noski eta esaten zidaten. Eraman behar du gizon alkandora bat, baina botoiak askatu behar zaizkio, solte eraman behar ditu botoiak. Ireki behar da alkandora eta bera oso jarrera sexian egon behar du. Beraz, argazkietara itzultzen bagara, Uma Thurman ikusten dugu eta berak esan zuen. Nik ez dut hau jarriko, ez dut hau egingo, ez hori ez da nire pertsonaia, ez zait hori interesatzen, ez zait bat ere interesatzen hori. Eta zorionez, bestuarioko norbait zegoen hor, eta orduan, aktoreak aukera izan zuen aukeratzeko, eta hautatzeko beste arropa bat. Egokiagoa zena bere ustez, eta frogak egin genituen arropa desberdinekin. Eta ez zitzaiona sola, zapata hori janztea, eta posten naiz. Oso retro direlako eta nire gustatzen zaidalako hori, retro elementu hori, baina beste guztia modernizatuta zegoen bere jarrerarekin eta bera oso aske eta eroso sentitzen zen, baina noski, iaia biluzik egon izan balitz, eta beste pertsona batek ezarritakoa beteko balu, agian ez litzateke hain eroso egongo, eta niri iruditzen zaitu Uma Thurmanen erabakia zuzena izan zela. Azken finean, emakume boteretsua delako eta kontrolatzen duelako egoera. Eta hori ikusten da argazkian eta oso argi gainera. Eta hemendik aurrera, hortik aurrera beto esan da, indika sortu nuen, nire bazkidea den Vivek Mazurrekin. Indika liburu baten izena da. Liburu hori Alejandro Handiaren general batek idatzi zuen, munduan zehar bidaiatu zuen Alejandro Handiarekin, eta liburu bat idatzi zuen estetikari buruz eta munduaren aberastasun estetikoari buruz. Nire bazkidea indiarra da, eta denek uste zuten Indika izena Indiarekin, zer ikusia zuela, baina ez dauka zer ikusirik herrialde horrekin. Beno, orain hitz egin dezagun kartel baten anatomiari buruz. Ikusi dugu Pulp Fiction filmaren desglosea, anatomia klase bat bezala izan da. Baina, hitz egin dugu zergaitik bihurtu zen hain ikoniko. Erreferentzia asko zeudelako kartel horretan. Asko pentsatu genuen kartel horretan. Baina aldi berean zerbait materiala zen. Artista batentzat aukera ematen zion, mundu horretan jokatzeko, jolasteko, nolabait esateko oinarri bat zuen, horren arabera lan egiteko investigazio bat egin zen, eta baina kasu honetan ikusten ari gara Ocean's 11en kartela. T-shirtra. Eta kartel honek, t-shirt kartel honenaren saria irabazi zuen nire bazkideak, izugarri lan egin zuen kartel honekin. Hanka horiek bide batez nireak dira, estudioan ateratako argazki batetakoak. Eta film honetan munduko izar nagusiek egin behar zuten lan, Clooney, Damon, Garcia,
Eta eta guztiz ere, beraien hankak bakarrik ikusten ditugu, eta jendeak esaten zuen, bueno, hau zer da, honek ez du funtzionatuko, baino nire bazkideak esan zuen, bueno, ez du hau aurkeztuko, jendeak pentsatuko duelako, erotuta gaudela, baina hala eta guztiz ere, aurkeztu genuen, eta Matthew bai, liluratuta zegoen soilik bere hankak erakustearen ideiarekin, eta badirudi gustatu zela, eta Ocean's Elevenen frankiziaren oinarri bihurtu zen, ADN bihurtu zen. Eta ADN hori inspirazio guzti hauetatik dator. Nik arte eskolan ikasi nituen gauza asko, diseinu suitzarra, ikasi nuen Bauhaus, mugimendua eta bar. Mugimendu horiek guztiek nire arte hezkuntzaren parte izan ziren. Ikusten baditugu txuri beltzeko irudi hauek, benetan politak, ikusi dezakegu hor dagoela kartelaren ADN-a. Soul Bassek ere eragin handia izan zuen, alegia, 60ko hamarkadako estetika hori. Hau izan zen Ocean's Elevenen jatorrizko kartela, hor agertzen ziren izarrak oinez. Eta ondoren aurkitu nuen honako irudi hau. Hau zen musikal baten portada, eta Ocean's Elevenen inspiratuta zegoen. Beraz, nik horko diseinu taldearekin egin nuen lan, irudi guzti hauek gustatzen zitzaizkigun, eta gure prozesuan zehar barneratu egin genituen. Eta hemen ikusi dezakegu frankizia honen evoluzioa irudietan. Hau honen inspirazioa Soul Bass izan zen. Hauxe da Steven Soderbergh, gustatzen zitzaion bereziki Vertigoren erreferentzia, ez genuen berentzat diseinatu, baino benetan asko gustatzen zitzaion. Eta horrela, pixkanaka, obra desberdinak erabili genituen motibo desberdinekin. Hauxe da tixerra eta hauxe ondoren etorri zirenak. Eta hemen ikusten dugu elenko guztiak. Gero hemen dugu Ocean's 12, hori da Ocean's 11en evoluzioa. Kartel honetan kanpainarako erabili genuen, eta hemen dugu Ocean's 8, eta hemen konfigurazio berria ikusten dugu, alegia artista eta aktore emakumeekin. Hemen ikusten ditugu aktoreen aurpegiak, tipografiarekin ere jolasten dugu, 50ko hamarkadeko tipografiarekin, hau nazioarteko kanpaina baterako da, guk ez genuen hau diseinatu, baina diseinatzaileek erabili zuten gure ADN-a beren bertsio hau egiteko. Eta hemen ikusten dugu nazioarteko beste bertsio bat, hemen berriz ere ikusten ditugu aurpegiak. Eta gehiago gustatu zitzaien bertsio hauek filma saldu ahal izateko. Ikustitzagen orain beste kartel batzuk. Denboraren proba ondo pasa dutela, alegia, ondo zahartu direla. Denbora eta leku jakin bat islatzen dute, zineman eta hortik gain. Kalitate handiko kartelak dira. Hemen ikusten dugu adibidez Julen Schnabel, Cuaron, Merry Harron ere badugu. Eta gaiak oso zirraragarriak ziren, Javier Bardem ere badugu. Tipografia ere publizitatetik inspiratuta dago. Hemen ikusten dugu tipografia oso handia, hori gauza berria zen garai hortan, orain normalagoa da. Eta hemen dugu Andy Warhol. Saiatzen gara Elvis hoiek berriro sortzen, nolabait esateko. Hau Martin Fanninentzat egin genuen, Warner Brothers etxearentzat, eta kasu honetan hauxe erabaki genuen. Hauxe da lehenengo kartela, eta pentsatu genuen ez genuela Tom Cruise erakutsi behar. Beno, marketingaren ikuspuntutik pentsatzen genuen, nola ez dugu Tom Cruise erakutsiko munduko izar handienetakoa baldin bada. Baina, estrategia ulertu zuten. Eta estetika baita ere. Guri interesatzen zaiguna da Kurosawa momentu epiko hau erakustea, odolarekin, zikintasunarekin. Nire bazkideak erabaki zuen kartelaren alboetan jartzea
tipografia asiatiko hori. Beraz, kolorea ere erabili dugu kartel honetan, brandinerako. Nik uste dut hori guztia gabe ez zela hain berritzailea izango. Beraz, Kurosawa estetika hartu genuen, tratamendu grafiko hau eman genion eta freskura handia eman zion. Nazioarteko ikuspuntutik funtzionatu zuen. Filma Japonian estrenatu zen eta garrantzitsua zen kulturaren alderditik zentzua izatea. Ikusten badugu gertutik, kartela ikusten dugu, Tom Cruisen aurpegia txikian, kanji japoniar horiekin, alegia, tipografia japoniar hori, kanjiak, letra horiek. Sunset Boulevarden kartela hau ikusi zuten eta esan zuten, baina zer da hau? Badirudi oso bortitza izango dela, beldurra ematen du zergatik ari gara hau egiten. Eta Warner Brotherseko norbaitek hori izan zuen, txokante egia da. Eta beraz, beste kartel hau sortu genuen. Hemen ikusten dugu Tom Cruisen aurpegia estetika berdinakin, baina hemen ikusten da argi eta garbi Tom Cruisen film bat dela, bere aurpegia oso handia da. Baina estetika eta ADN horrekin, errez itzultzeko zerbait da. Hau da Crouching Tiger, Hidden Dragon filmarentzat sortutakoa. Publizitatean zentratu ginen. Italiako argazkilaritzaren tendentziak jarraitu genituen, orduko tendentziak. Film honek erreferentzia egiten die Tanji karaktere tipografia horiei. Horrekin publizitatea egiten zen, pertsonaiekin jolasten genuen, hemen dugu printzesa, emakume boteretsua zen eta hori erakutsi nahi genuen. Kartel hauetako batek pertsonaia desberdin bat erakusten zuen, honek platano bat dirudi, ezpata horrek, pixka bat arraroa da ezpata horri begiratzea, baina tira. Hemen dugu Jim Carreyren kartela, hortxe tipografiarekin interaktuatzen ikus dezakegu. Protagonistak kartelarekin interaktuatzen du eta hala laugarren dimentsio bat sortzen dugu. Kartel hori Universal International eta Warner Brothersentzat egin genuen. Eta saria irabazi zuen urteko kartel hoberenaren saria, Clio saria. Hementxe dugu Training Dayren kanpaina. Berriro ere ikusten dugu argazki hauek publizitatearen estetikatik asko dutela. Gaur egun hau formula bihurtu da, alegia protagonista horrelaxe erakustea, ikusten dugu protagonista nagusia eta atzean bigarren pertsonaia. Dimensio desberdinekin jokatzen dugu azken finean. Hementxe ikusten dugu laugarren adibidean aurpegia handi hori puskatzen dugu asko. Eta hementxe ikusten ditugu beste kartel batzuk. Hau terrorezko film batena da, Guillermo del Tororen lehenengoetako film batena. Berriro ere ikono batzuk daude. Filman ez dira agertzen, baina inspirazioa dute eta letrak eraiki egin genituen, adibidez Titusen adibide horretan. Fotograma honek filmaren esentzia harrapatzen du. Eta beste honetan mundu apokaliptiko bat irudika dezakegu, imaginatu dezakegu, baino ez dugu ikusten. Eta ondoren ditugu, leno aipatu ditugun beste kartel hauek. Bada garrantzitsua iruditzen zaiten beste kontu bat eta da lankidetza. Ikusi dugun guztia, marketing, diseinu eta beste produktore eta departamentuekin batera egindako lankidetzan sortu dira. Oso garrantzitsua da bermatzea lankidetza dagoela. Benetan oinarrizkoa da kanpainak arrakasta izateko.
Orain gustatuko litzaidake azkar ikustea nola enfokatzen ditugu kanpainak hasieratik bukaerara. Hementxe dugu The Mauritanian. Pelikula politiko oso handia, proiektu handia da. Sinopsia dugu. Hori da iristen zaigu lehenengo gauza. Preso bat, Guantanamokoa, eta guk nahi genuen film bat izatea osagai hauekin. Sinopsi hau genuen eta kanpaina bat sortu behar genuen, hori zen genuen guztia. Ondoren, sormenaren ikuspuntutik konturatu ginen bazirela osagai batzuk errespetatu behar genituenak. Baziren xetasun batzuk, esaten ziguten adibidez nola erakutsi behar genuen Jodie Foster. Bera pertsonaia nahiko ziniko baten papela egiten du eta rebelatzen dijoa pelikula aurrera egina dela. Ondoren beste protagonistak modu oso karismatikoan erakutsi behar genituen. Nahi genuen Oscar bat irabaztea momentu horretan eta oso garrantzitsua zen bera bestea. Uste dut ez zuela, nominatu izan zen, baina ez zuela Oscarra irabazi. Irudi ikonikoak sortu behar genituen. Ez genuen Guantanamoko zelda persontegi bat erakutsi behar, baizik eta beste, arau guzti horiek errespetatu behar genituen. Ondoren, materiala berrikusi nahi genuen. Zergaitik nahi genuelako argazkiaren alderdia benetan ona izatea. Oskarreko filmatzen eta beraz erreferentzia onak behar genituen. Kartel hauek ikusi genituen inspiratzeko. Ondoren jarraitu genuen film berritzaileen kartelak ikertzen erreferentziak izateko. Hementxe ditugu adibidez, argazkien eta kartelen liburuek adibide mordoarekin eta gaiarekin zerikusia zutenak. Hementxe dituzue kartel berritzaile gehiago adibidez, argazki ilunagoak, batzuetan borrosoak, tipografia desberdinekin, kolore desberdinekin, eta beraz, hau oso inspirazio iturri garrantzitsua izan zen guretzat. Hemen ikusi dezakezue, benetan artea dela hau guztia. Elementu berritzaileak bilatzen jarraitu genuen alderdi grafikoari dagokionez. Nahi genituen ere beste kartel motak bilatu. Maximaniren esentzia hori nahi genuen, emozio hori, elementu politiko hori eta baita horren azpian dagoen alderdi humano hori erakustea ere. Eta ondoren zer egiten dugu, bozetuak egiten hasten gara. Eskuz egiten ditugu zirriborro hauek formatu desberdinetan. Batzuetan fotokopiak erabiltzen ditugu, beste batzuetan kopiatu eta oitsatxe egiten ditugu, eta beste batzuetan fotokopia-gailu bat erabiltzen dugu. Metodo desberdinak ditugu. Hauxe adibidez, iPhone batekin egin zen, beste bat Xerox fotokopia-gailu batekin, beste hau erabat eskuz margotutakoa da, eta abar. Denak teknika ezberdinak erabiliz sortu genituen. Argazkiekin ere egin genuen lan, hemen dugu adibidez zirriborro bat. Marrazki bat ere badugu, denak aurreko erreferenteak erabilita inspiratuta. Mentxe dituzue zirriborro gehiago, diseinatzaile gazte batek egindako zirriborrak dira, eta azkenean hau izan zen azken kartelaren irudia. Elementu urdin hori gehitu zuen. Azkenean bozketa egin genuen taldean. Eta horrela egiten dugu guk lan. 100 marrazkitik 25 hartzen ditugu eta horrela gai gara gaiaren inguruan komunikatzeko. Askotan gauza batzuk benetan onak dirudite, baino garrantzitsua da mundu guztia bertaruntz bideratzea. Eta hortarako nire bazkidea oso ona da. Zer egiten dugu? Azkar
pen bat egiten dugu, erreferentzietara gerturatzen goaz, hasieran pixka bat modu gordinean, ikusteko ea funtzionatu dezaketen ala ez. Eta horrela pixkanaka goaz erabakitzen, ea deprimigarria den, ez, eta bar. Eta azkenean erabakitzen dugu zerbait, bukaerakoa, bezeroari aurkeztea, eta horra ideia bat egiten dugu. Hemen dugu berriro ere, Estatu Batuetako bandera, tipografia, pertsonaiaren emozioak, hau guztia aurkezten diogu bezeroari. Irudi hauek, adibidez, Preso de Medianocheren antzekoa da. Talentua, azken finean, talentua erakusteko moduak dira. Kartel hauek denak ikonikoak dira. Elenkoan zentratzen diren edo aktoretan zentratzen diren gehiago batzuk dare, beste batzuek irudi politikoan zentratzen dira gehiago, beste bat Xerox inprimagailu batekin egin zen, beste batzutan eskuz egiten dut lan, ikusteko ea funtzionatzen duten ala ez, honek komponente oso emozionala handia dauka. Eta bar. Azken finean, aurkezten dizkiogu 15 eta 40 adibide artean bezeroari. Hori lehenengo txandan. Eta ondoren erabaki genuen adibidez hemen aktoreak ere txertatzea, tixerra, eta azkenean hau da azken bertsioa. Hemen titulua, izenburua garbiago ikusten dugu. Kartel honek funtzionatzen jarraitzen du. Amerikan ikurrina agertzen da, pertsonaia ikusten dugu negarrez emozionatuta, pertsonaia hau sufritzen ari da, ikusi dezakegu bere gizatasuna, bere desesperazioa. Eta hemen aplikatu dugu formatu horizontala. Geroztik bai horizontalan egiten dugu lan gehiago, adibidez markesinetan jarri ahal izateko kartelak. Jakina nazioarteko lurralde batzuetara ere iritsi nahi dugu, eta beraz kanpainak egiten ditugu thriller aspektua gehiago erakusteko, adibidez, kanpaina honetan saiatzen ginen pertsonaien esentzia harrapatzen. Helburua berdina da, eskala eta proportzio berean. Eta hemen ikusten ditugu denak elkarrekin posterrean. Hau, gauza tradizionala da, baina funtzionatzen du. Bueno, hemen ikus ditzakegu, buelta gaitezen izenburura. Hemen zera esan nahi dut. Orain erakutsiko dizkizuedan 3 adibide hauek, guk zuzenean, zuzendariekin lankidetzan egindako kanpainak dira. Eta banatzaileak ez zuten parte hartu. Eta hala, oso goiz hasi gaitezke lanean marka bat eta nortasun bat sortzeko, mundu guztia asebetetzeko. Hala, zuzendaria kontentu gelditzen da, bere filmari hor egiten diogulako, eta aldi berean ari gara sortzen olako gogo bat. Zinemaldi batera joaten garenean, jendeak dagoeneko galdetzen du zer ari zarete egiten film honetarako. Emozio bat sortzen dugu. Frederik Txengekin kartel asko egin ditugu, Valentino bere filmarekin hasi ginen, 50ko moda eta publizitateari buruzkoa, eta ondoren pasa ginen Diorera. Hemen ikusten dugu txuri, beltz eta gorria, artista erakusten dugu. Hemen ikusten dugu nola artistak parte hartzen duen prozesuan, bere soineko miragarri horrekin. Eta horrela, pixkanaka, bere marka sortu dugu zuzendari gisa. Hasieratik egin dugu lan berarekin. Berari gure lana gustatzen zitzaion, eta jakina berak bere filmak saldu nahi zituen. Beraz, marketing taldeak eta salmenta jenteak oso pozik zeuden pelikula gustatzen zaie, zeren normalean pelikula onak egiten dituzte, ez dute gezurrik esan behar.
irudi sexy, retro, emozionalei buruz hitz egiten ari gara, hori ikusten dugu hemen behintzat. Hemen ikusten dugu silueta ikoniko hori Bethan Hardisonena. Hementxe ikus ditzakegu beste zuzendari baten kartelak, Jeff Orlovsky zuzendariarenak hain zuzen ere. Film hauetako batzuk Sundancen estreinatu ziren eta sariak irabazi zituzten. Bera, zinegile gisa, bera eta bere taldeak dokumentala birrasmatzen ari ziren. Mugimendu politiko moduko bat zen, eta publikoa parte hartzera gonbidatzen zuten eta kausak sortzen zuen emozio hori sentitzera bultzatzen zuen. Izebergen kolisio epiko horiei buruz ziren, gauza oso handiak izugarriei buruzkoak ziren film hauek. Normalean, dokumental baterako ez dugu hain kartel dramatiko egiten, ez da gauza oso normala. Dokumentalak premio asko irabazi zituen eta ondoren beste dokumental bat egin zuen koralen inguruan. Eta kontatzen zuen nola ari diren desagertzen koralak. Tipografia vertikal hori mantendu genuen eta irismen epiko hori ere. Serie hau trilogia baten gisa diseinatu zuen, eta beraz, azken kartelean kolore berak mantendu genituen. Hiruak nahiko antzekoak dira. Azken finean kartel bera da, baina hemen ikusten dugu nola izotza urtu egin den, desagertu egin da, eta ikusten da zinegileek sentitzen duten desesperazio hori. Izan ere, filmaren gaia zen nola dokumentatu dezakegun argazkigintzaren bidez, denboraren pasaera ikusteko eta frogatzeko hau guztia gertatzen ari dela. Hemen denboraren atzetik dabiltza, denbora harrapatu nahi dute beranduegi izan aurretik. Lehenengoan izotzaren atzetik doaz eta azkenean denboraren atzetik doaz. Hementxe zuzendari bera, The Social Dilemma, Sundancen aurkeztu zuten, inongo banatzaierik gabe. Beraz, guk kanpaina hauek berarekin sortu genituen aspektu desberdinak aurkezteko. Adibidez, sare sozialek ze efektu duten batez ere gaztengan eta nola ari diren bere bizitzak harrapatzen. Kartel misteriotsu ikonikoak dira, ez dira oso normalak dokumentaletan. Eta orain garai digitalera egingo dugu salto. Arte desberdinak ditugu hemen eta publiko desberdinei ematen zaien nahi dutena, baina dena algoritmoetan oinarrituta. Beraz, hemen agian pentsa dezakegu artea ez dela hain garrantzitsua, txikiagoa delako, digitala delako, baina orain, egia esan, aukera gehiago dugu nazioarteko merkatua dugulako. Adibidez, Netflix mundu guztian ikusten da. Indiako Netflixek kontratatu gintuen The Archies izeneko produktu bat sortzeko. Amerikanoa da, 50ko hamarkadako estetikarekin. Ikusiko dugu nola evoluzionatu zuen kanpainak. Hemen ikus dezakegu teaserrak 3 aktore nagusiekin. Hausek dira erabili genituen erreferentziak. Komikia, Norman Rockwell, Beatlesak, moda eta abar. Play aldizkari hoiek, ilustrazio retro hauek, 50ko hamarkadakoak, izan ziren inspirazio nagusia kanpaina honetarako. Ondoren guk hori hartu genuen eta zirriborroak egin genituen, material horiek erabilita. Hauexek dira egin genituen zirriborroak eskuz egin genituen, baina teknologia digitalak ere erabili genituen aktoreen aurpegiekin eta momentu desberdinak sortu genituen.
Ondoren, bezeroak baiezkoa eman zigun. Eta argazki saioa antolatu genuen kartel hauek diseinatzeko t-shirt kartelak eta azkenean hauek erabili ziren. ADN-a nahiko errex bereizten da, nahiko antzekoak dira kartel hauek, baina desberdinak dira. ADN berdina duten arren. Retro dira, baino aldi berean gaur egungoak dira. Hemen ikus ditzakegu kanpaina gehiago. Hau Beatlesen album batetan inspiratuta dago, beste hau komiki batean. Eta hemen ikus ditzakegu kartel horizontal batzuk bata bestearekin lotzen direnak. Hemen ditugu pertsonaia desberdinak nahastuta eta erabiltzen dugu publizitaterako, sare sozialetarako eta bar. Azkenean 25 arte pieza genituen kanpaina honetarako eta urte guztian egin genuen lan. Azkenean lan honekin. Oso izar famatuekin egin genuen lan, zuzendari oso estetikoekin eta xehetasun guztiak eduki behar dira kontuan, denak direlako garrantzitsuak. Filmak arrakasta izan zuen, bueno, hori ez da garrantzitsua. Izan ere, guk sortu genuen produktuak bai izan zuen arrakasta, eskerrik asko. How about do it? We ran out of time? Okay. Beno, amaitu dugu, denborarik gabe geratu gara, ez dakit denborarik dagoen galderaren bat egiteko, norbaitek galdera oso garrantzitsuren bat aldu, badirudi ezetz, beraz, honekin bukatuko dugu, eskerrik asko. Pleasure.